Hemen daukagu Asier López, Argiako kazetaria. Gure heroiak liburua idatzi berri du eta laster argitaratuko da. Elkanoren eta Euskal Herriko esklabisten historia bat idatzi du. Hain zuzen ere aurten 5 urte betetzen dira Elkanok munduari bira eman zionetik. Eta, bueno, zopan ere aurkitu dezakegu Elkano, nik uste ingurura biratu besterik ez dago. Baina, bueno, gure heroiak bat baino gehiago ere badirenez, nolabait zerrendatu dituzu, bueno, liburura ekarri dituzu, nolabait zalantzan jartzen ez diren figura horiek, ez? Ez dakit, agian igual galdera bat izan daiteke historia liburu bat den idatzi duzuna, edo... Osea, haiak era, edo, interesgarrina niri bintzat egiten zitzaidan esan, munduan Black Lives Matterreko mugimenduak bultzatuta, ba, ez da behar dekoloniala, edo dekolonitatearen gaia, ba, pilpilan izan den urteotan, ba, menze, bueno, gure zilborrari begirako diskurso nola gaiendu diren, edo bentzat horiek nola izan diren diskurso ofizialak. Eta horretarako oso adibide ona da Elkano. Eta aipatzen dut adibide, ze liburuaren zati handi bat, Elkanori buruzkoa Elkano, eta mundu birari buruzkoa baldin bada ere, ondoren ba, beste Elkano bat izan ziteken. Bueno, Euskal Herrian ba, kolonialismorekin, edo esklabutzarekin, konkistarekin, arpilatzearekin, ba, lotura zuzena, edo protagonistak izan diren Euskal Herritar asko eta asko daudelako, eta hien artean asko gure kale, plaza, plazetan dakau, edo inkluso haien gorputzak plazen erdian ditugu jarrita, edo herriko zeme kutxunen zerrendetan agertzen dira. Pixka bat nola ezkondu gaur egungo Euskal Herria aipatzen duzu liburuan ere, ez? Ekonomikoki, politikoki eta kulturalki. Bueno, gaur egun dagoena eraikitzeko funtsezkoak izan ziren ba, figura batzuk badirelako, gustatu ala, ez? Azkenen eta hori dagoen hori kudeatu behar da. Eta pixka bat nola kudeatzen diren pertsonaia horiek, edo azkenean kolonialismo, osea historia kolonial eta esklabista eta imperial hori izan daitekena, ez, ba, bi estatu nazio hien artean banatzen dena, azkenean hemen lurralde honetan ere ematen dituna fruitu batzuk, nola kudeatu hori edo nola ez kudeatu, ez, bezaket. Ez da, o, kontakizun bat eta bakarra boin dela 500 urte gradu zenaren inguruan, orain ere, ez dagoen bezala ze, oin dela 15 urte edo 10 urte arte, ba egon den gatazka armatuaren inguruan, boiz, ez dagoen bezala ze. Hor egongo dira, ba kontakizuna kontua da, kontakizun edo ikuspegi hoien arabera, ze etorkizun proiektatu nahi dugun. Orduan, bai, ba kaletan edo plazetan dauden gizon hoiek erreferenteak izan daitezke batzuentzat. Kontua da, horren kaletan eta espazio publikoan dakagun argazki orokorra dela, erabat klasista, ikuspegi burgesari, ba, burgesarekin erabat egiten duna, gizonena, emakumeak iaia ba, eskutrazten dituna, eta inongo ez dakit, ikuspegi kritikorik iradikatzen duena oso garai ilunetan protagonistak izan ziren ningunoan, ez? Hitz egin dezakegu ba, esklabistek Euskal Herrian dazkaten kaleen edo estatuen inguruan inongo kontestualizazio hori gabe edo naturaltasun osoz urte luzez hor daramatenak. Haientzat eta erreferente izan daitezke. Agian zuk hoiek ikusten badituzu, ba bueno, esklabistoietako askok ba eskolak sortu zituzten, bai? Pertsonak merkantzia gisa salerostearekin, ba irabazitako diru horrekin, ba Portugaleten, o Santurtzin, o Donostin, o Laudion edo Gasteizen, ba bai, diru hori segurazki hoien onurako izan ziren azpegitura sortzeko baliatu zuten.
ikuspegi horretatik behitu nahi baldin badioz historiari, pues bai, agian erreferente bezala hartu dezakezu. Hmm. Bueno, guk irudikatu, guk, edo bintzat ikuspegi horretatik landu dugu liburua, ba, hori berriro gertatu ez dadin, eta justizia eta berdintasuna hartzen badugu, ba, irudikatzen dugun, ba, etorkizunaren oinarritako batzu bezala, ba, personai horiek bintzat ez dute kabidarik, ba, irudikatzen dugu munduan. Esan egot. Bueno, horratzean, azten zainean fijatzen, zer dakagun eta zer omentzen dugun, eta hori urte-zurte nola mantentzen den, ba, bueno, zure burua zere azten zera gehiago galdetzen eta ikusten duzunean, nahi bidez, kanpotik, gurera bizitzera etorritakoak. Arro, ze beti irudikatzen dugu espazio publikoa, bos, gu bezalako, ez, hemen jaio garenok, nahiz da ni, pues, etorkinen iloba izan, hemen jaio naiz, hemen ezin ez, eta bueno, naturaltasun ez ikustu zu, baina kanpotik erretardakoak, eta kolonialismo edo imperialismoaren bitima izan diren lurraldetatik datozenak, ze pentsatu behar dute, ba, hemen bizi direnak, eta gu, gu bio bestain euskal herritarri diren oie guztiak, ez? Horregatik, haiek ere, liburu honetan, bueno, hitza mana izan diegu, ba, liburu honen, bueno, itzostean, ba, Euskal Herriko emakume arrazializatuen zareko lagunei eta beraiek oso garbi esaten dute, ez da, ba, ba, elkano adibide hartuta, baina elkano bezala beste eren bat izan ziteken, ba, elkano referente nazionaltzat aurkeztea, ba, jentzat emakume migratu eta arrazializatu gisa, ba, gizarte, edo euskal gizarte honetan, pentsamendu kolonialaren presentziaren eta beste adibidea dela. Gordintasun oso esan dute. Diskurso nagusi hori edo horri erreparatu diozu, ez? Apur bat ez, nola justifikatzen den ere zarlantzan ez jartzea, ez? Edo diskurso kritikoa bati nola aurre egiten zaion ez dakit asko esatea agian, baina ez erantzun ematen zaizkion, bestea beste. Munduari buelta eman zion lehenengoa. Euskalduna izatea, ba, nazioarteko lehia hortan, eta hori ere lotuta dago turismoarekin, eta herrialdean balizko prestigio lehia hortan, ez da? Bueno, ba, guk ere karta hori jokatzeko, ez? Eta horren inguruan, orduan, diskurso berria sortzen dira. Pues, espainiolek ze aldarrikatze dute? Ba, jakina. Ba, beti danik aldarrikatu izan dutena, ba, euskal herritar batek, hori ere azpimarratzen dute, un basko, ez da kasualitatea, hori ere askotan azpimarratzea, ba, Espainiaren eraikuntzan, eta Espainiako imperio globalaren eraikuntzan, inoiz munduan egindako Valentinerik handien izan zara. Eta gero, karo, hori hemen, Euskal Herrian, ez denez oso salgarria zenbait lekutan, orduan, ikuspegi nazionalista espainiar hori deskafinatu, alboratu, eta orduan beste aurpegi etxegino bat sortu dute, batez ere, zentratuz, euskaldunok, alegia, espainolak esaten badute, onenak izan zirela, edo Valentinerik handienak eta espainolak izan ziren lehenak munduari buelta ematen, pues hemen esaten da, euskaldunok izan ginen munduari buelta ematen lehenak, Euskal Herrian egiten ziren itxasontziak munduko onena zirela, Euskal Herriko ontzioleak munduko eraginkorrenak handia zirela, Euskal Herriko itxasgizona garai hartan munduko onena zirela, gu izan ginera lehenengoak buelta ematen, eta bar, eta bar, eta bar. Gu eta gu, onenak, lehenak, handienak, azkarrenak, eta bar. Bueno, elkano da, ez dakit, ba, Albaolako presidente dio bezala, euskaldunok odolean daramagun zerbait da. Euskalduntasunaren adierazgarri gorena batean. Eta galdetu nahiko nizuke ea pixkat hori zalantzan nola jartzen den. Claro, zagian bueno, bizu zakit, etorkizuneko ikuspegi partekatu bat edo egon daiteke puntu bateraino, baina noski horrelako simboloetan eta horrelako referentzietan oinarritua ez dagoena. Mito konpartituak edo referente konpartituak, nik ero eta gehiago irakurri historias, pertsonaies, gertakaries, oso zaila egiten zait. Izan da, liburu hau idaztea
deseraiketa prozesu etengabea. Haian garai batean, ez, ba, bueno, alako epopeiak eta ni independentista naiz, eskerrekoa, edo bintzatala dakan dire burua, eta orduan, ba, zure, zu proiektatzen duzun Euskal Herri horrekin, hori eraikitzeko baliagarrak izan detezken pasarte batzu, pues haian idealizatzen dituzu. Bo, euskaldunok garaitu genitu, euskaldunok guk, nian izango banitz bezala, Asier López, Rodríguez, Torres Molina. Bai? Oen dela 1300 urte, harria botatzen horrega inguruan, ez? Edo espainolei aurre egin zieten Nafarro heroiko hiek, edo ez dakizan matxinada, edo, claro, idealizazio ere badago eta hor dago kontua, ezer ez da txuri eta beltz. Eta mugimendu feminista kortan nik uste asmatu izan dula eta horta zeritze egiten du zeintzutien gure referenteak eta mitoak, ez? Ba izan gaitezkela zapalduak Euskal Herria den bezala ze eta zapaltzaia Euskal Herritar batzuk izan diren eta diren bezala ze. Izan gaitezken matxista eta feministen kidea momentu batzutan, baina jarrera batzistak geure egin. Alegia ez dagoela txuri eta beltz. Eta mituak sortzen ditugunean, estatuak plaza erdian jartzen dituztenean, egiten ari dena da historia izoztu. Eta bakarrik erakutsi alde izoztu bat, alde, bueno, argazki jakin bat, gehienetan, guztietan jakina, beren interesekin bat egitutena, ez? Estatua jartzen duenaren interesekin bat egiten duen argazki bat. Gehienetan eta herri gehienetan errepikatzen dena dira gizon txuri armatuak. Danean, bakoitzaren intereserako armak hartu zituztenak, baina denak gerrarekin, sufrimenduarekin lotutakoak. Epika beti horrekin lotuta olako eta hori ere berriro mugimendu feminista gogorakarriz, nik uste horiek izan diela pizkate ja ez bakarrik gizonak bakarrik daudela gure referentzietan, baizik eta ze balore ari gara, osea, ni ari gara gerrarik ez, eta gure kaleak militarrez josita daude. Eta jakineko nuke egin hitzaldia eman duzun lekuetan eta jendeak ea nola reakzionatu duen, edo jendeak nola ikusten duen auzi hau, ez? Agian, hori, hitz egiten delako, diskursa egon daitekelako espazio konkretu batzuetan edo, baina azkenean jendeak egunerokoan bizi den kalearen izena norena zen eta pertsona horrek zer egin zuen edo zer ez zuen egin, ba, nola ikusten duen edo. Lehenengo da harridura askotan. Ez ezagutza nigandik hasita, ni gai honetaz behin dela 3-4 urte hitz egin izan banu, ez den diskurso eraturik sortu eta inkluso eragilerik ez den izan honetaz, bueno, pizka landu izan duena, zorionez, hori aipatu behar da, ba, mugimendu feminista dekolonitatearen gaia landu edo bintzat ez zehar lerro bezala, baizik eta, bueno, bere garrantzi oso erekin landu duen eragile bakarrenetako bat izan da, eta zorionez, ba, bueno, hori ere gehiago, hortaz gehiago itzaiten nahi da, ze hori da kontua, ez tabai da pizka dat sortzea, eta gero bakoitzak, bueno, ba, esklabista enpresa gizon bezala ikusi nahi badu, edo Elkano garai bateko euskal itxas gizonen trebestiaren ikurtzat ikusi nahi baldin badu, bo bueno, hori kontakizunak oso librea dira eta bakoitzak bere interesen arabera bat ala beste ikusiko du. Baina behintzat ez da dira izan, mai gainean karta guztiak ez da delako, edo kuspegi, bueno, gehientxonak ez da delako, eta horregatik, bueno, liburu hau, eta horretik ere, adibidez, Elkan hori bira ekimena, ba, sortu izana, bestelako ikuspegi kritiko bat emateko, eta horregatik, hau guztia.